Otsaiaren lauan, Santa Ageda bezperan, Euskal Herrikoen bat bazterretan, kuadrillak etzizitzen ibitzen dira azkean, ohiturari jarraituz. Aterik ate joan nahi dugu, lengo ohitura zarrea. Saio luzearik ez du merezi, propinari jaso gabe. Elgoibarren Izarra Kultura Elkarteko hogei bat lagun, kantuan eta ezkean aritzen dira eguerditik gauera arte. Bertako plaza handian biltzen dira. Lehenengo kantu eta bertzoekin eztarria berotzen dute. Ondoren, bitaldetan banatzen dira, alik eta baserri gehien bizitatzeko asmoz. Furgonetara igo eta inguruko baserrietara abiatzen dira. Eskerrik asko bihotzez, bagoaz beste batera. Hemen bertsolarisa datoz, bi bertsolari eta gero gu kantatzen etortzen gara gueltan. Bertsolarisak ezagutzen dute etxe bakoitzako familiak eta hori dana. Eta orduan ba nahi dute, ba, bai, seme alabak, gurasuak eta bai, bertsolari diak. Bueno, betiko itxura da. Basarri ni basarrian bizi naiz eta betiko itxura sarra dia eta gustatzen zait. Jai hartzen dut, lana baldin badakat. Ba, nahi dutelako itxura zarrak mantentzia. Taldera zintzen nahi dela, bi hil urte. Baina, bueno, ba, aurretik beste, gu kalian nintzera dagoi barren ebai, orduan, bueno, ba, ni bi hil urte hasen nintzela hemen. Baserri giruan beti oso estimatu izan da santazkia, ez? Batez ere, bueno, hemen inguruan, elgoi bar, rei bar, inguru honetan orduan, ba, hemen bertzolari hauek gartitxu guta, bueno, ba, hauek zuzenean joten dira pertsonalki zer txarren gana heltzeko eta benetan estimatu izaten dira horretik. Baserritarrek ezkerunez jasotzen dituzte eurentzako sortutako bertsoak. Pentsatu dednik kantako degu Urkiolako aterpean. Bueno, bai, hau ni nola hemen urrekoa naizen, ba hemen inguruko jentia ezautzen da bai. Ni ez naiz barri hontako beste batekoa naiz, baina hala ere, badago hartu emana barrio batetik bestera, auzo batetik bestea ta bai ezautzen ditu. Inguru hontan beti gustatu izan da ohitura hau, bai, beti egonda ni txikian nintzanetik an beti etxea etortze zian beste talde batzuk eta hola hortikan ezagututa ta hola. Baserriz baserri arratsalde osoa ibili ostean, ondo merezitako afari izango dute.